Gidoilari, antzezle, aurkezle, lan askotan aritzen da, eta denetan ondo. Ondo edo oso ondo, hobeto esan da. Hitzak, irudiak, humoreak, denak josteko gai da, ea berdin moldatzen den gurean. Biba, Jon Plazaola. Aupa, Jon Txapeldun! Kaixo, Jon! Amarrekoa. Zemos gehan. Osa bosteko horinik edagin. Txaka! Elizegi, abenduak 14. Abenduak 14, hori da nere urte betetzea. Beira Jon ere nola oroitzen da. Abenduko altzara. Ez ni martxokoa naiz, baina... Biok elkarrekin ordu txikitan elan Ordu txikitanetik gogoratzen naiz, abenduak 14. Kristo memoria da, kaune. Beitu nola oroitzen den, oso? Lehen esan dit, horratzen esan dit. Bai, baina ongi geratu da. Erki geratu itzarta, Jon. Zergatik esan du. Eta zo San Fermin zalea altzara, Jon? Banaiz zalea. Baina Iruñara joatekoa baino, Lesakara joateko zalea izan nintzen. Gazte garaitan, gehiago. Jende gutxitxeo, Lesakane jende asko biltzen zen noski, baina jende gutxitxeo Iruñan ta baino, eta bestela Iruñara nahi egin igual, aste barrunta, hola, bai. Eta baina entzierrok ikustea esnatzen geha, jaikitzen geha, ze teorik uste zaizkio entzierroak, orduan behakin, hoxe. Nola esaten du teok entzierro ikusi nahi duenean? Entzunarren. Entzunarren! Lehen horta ditzegiten, aita, entzunarren! Hortxe, pañolikoa jantzita, eta zea batekin egoten da, entzunarren. Entzunarren, oso ongi. Jon, antzerkian baduzu eskarmentua, baina kaso honetan telebista saio berri batekin zatoz. Estamos rodando, baina tutun platz emanaldia amaitu berri, orain estamos rodandorekin. Zure bizitza beti horrela da? Batetik atera bestean sartu? Horrela doan bitartean, seinale ona, profesionalki behintzat, oso ondo, niretzat sekulakoa da, horrela ibiltzea. Egia da, tutun platzen ibilbidea duela pare bat asteburu bukatu nuela, 2 urteren ondoren, Teon edade berdina daukaz, Teo jaiota 3 egunetara estrenatu nun Tolosan, eta aurrekoan Donostiako Antzoki Zarrean emanion bukaera, oso gustora, egia esan, azkeneko emanaldia ere unkigarri xamarra izan zen, ez? Igual, patetikoa da norberak bere txistei buruz parreitea, baina azkeneko emanaldi hortan hori bakarrik ez. Oioi purdiataen ajertzitzean txisteak errematatzerakoan orduan ez dakit. Ze patetismo puntutara iritsi nintzen, ez? Baina zenbat aldiz kontatu duzu txiste bera? Eun funtziotik goren ditututun platzekin 2 urtetan. Eta ala ere jarraitzen duzu parre egiten zure txiste horrekin? Azkena zan, banekin emanaldi berezia zala, gaina publikoa ere ikusi nun oso sartuta zegoela, eta harrek unkitu nindun, emozionatu nintzen, eta horregatik baten, zehundu ateratzen nahi den gaur, ez? Politia izan zen, bukaera politia. Bukaera polita. Eta orain estamos rodando, saio berriarekin, grabazioetan eta txiste berririk gertatu zaizu, esan nahi dut, gauzak gertatu zaizkizu urrengo bakarrizketa baterako, edo? Azkenean bakarrizketetarako materiala bizitzatik ateratzen da, eta bizigaren bitartean materiala nunbaitetik ateratzen dugu beti. Egia esan, egoeraren bat edo beste pasatu zait ja surrealista xamarra. Lehenengo egunean, adibidez, Laudiora jo genuen, 20.000 espezies de abejasen inguruko programa grabatzera, eta tokatu zitzaigun agian udako egunik beroena. Hortxe guztitan 40 gradu, gozitun antxe goran, Santa Luzi ermitaren ondoan, eta tokatu zitzaidan, 20.000 espezies de abejas nola pixka bat horren inguruan hitz egiten eginean, estizale batekin elkarrizketa egitea, eta tokatu zitzaidan traje hori jartzea, apikultorek eta jartzen duten traje hori jartzea, 40 gradutan. Txuri-txuria gainera? Txuri-txuria, itxi-itxie, eta esan earki azten geha. Izerditan jarri nintzen 10 segundutan ja, baina zorionez ez zitzaidan tokatu luze hori jaztea eta ondo dontzan. Zeta horrelako lekutan etotzen lazaizu zuri bapatean zerbait monologo hortan sartzeko edo zerbait apuntatu barra zerbait esan beharra? Ibiltzen naiz nire buruai audioak bidaltzen, WhatsAppen badaukat perfil bat, ni neu izenekoa. Gertatzen dena da, askotan inspirazioa edo etortzen zaidala, eta horrek badu azalpen bat, etortzen zaidala mendira noanean edo kirola egiten ari naizenean, eta azalpena da nola baitere gure garunean edo oxigeno asko erabiltzen duela, oxigeno asko igotzen dela burura edo, eta orduan akurtzen zaizkigula gauza pilo bat. Eta nereia nota guztiak dira arnazestuka. Jon, ez aztu, monologorako ez da gizeta. Hor dago beste txistea. Estamos rodando. Azalduko du zer den jendea jakinezan, ze Euskal Herriko txokoak erakustituzue, baina badu berezitasun bat. Hori da, programa bakarra emititu da oraingoz, San Fermin egunan estrenatu genuen astelenean, hori ari gara ikusten irudiak,
Eta kontua da, pixka bat Euskal Herrian egin diren pelikula eta telesailen aitzakiarekin, pelikula horiek rodatu direneko lokalizazioak bisitatzen ditugu, baita ere, Euskal Herriko txoko horiek erakusten ditugu, gastronomiak ere badauka bere tartea, eta jendeari esaten diogu, pixka bat, ara joan ezkero, zer bisitatu, non jan, baina beti ere zinearen aitzakia horrekin esan bezala. Zuk saioa etxetik ikusi zenuen? Bai. Bai? Bai. Osorik ikusi zenuen? Osorik ezin izan nuen ikusi, ze grabaketa izan genuen egun hortan, grabaketak luzeak izaten ari dira egia esan, ze grabaketa bakoitzean toki horri alik eta zuku gehien ateratzen saiatzen gara, orduan ordu asko izaten dira. Uste dute astelenean beran nengoela edo altzon, bai, altzoko handiaren aitzakiaren jo nintzen, oso programa politia, ni uste dut, Jon Garañorekin egon ginen, eta izugarria da. Gizon hori izketan entzutea gozada bada. Eta altzotik etxera joan, afaria prestatu, teo lokartu, eta ben ja lo zegoela ikusi nuenean, orduan azkeneko 20 minutuak, ordu erdia ikusi nuen. Lehenagotik ikusita naukan, ze ja lankideak artxibo bat pasaziaten, baina ez da berdina telebistan ikustea, zuzenean, beste batzuekin, eta bai, eta egia esan, tontokeri bat izango da nik esatea azkar pasazitzai dela, ze 20 minutu bakarrik ikusi nituen, baina bai, harin dijoa, bai. Aurkezle lanetan lehenago ere aritu izan zara, zer du berezia saio honek? Egia esan, ez gara ezer asmatzen ari, ez gara ezer berririk asmatzen ari, baina oso eroso sentitzen ari naiz eta pozik baita ere, hainbeste lankide eta lagun elkarrizketatzen, ez? Oain irudiak ikusten ari gara, Sambu eta Jon Elazpior ikusi ditut, Asier Urbieta, gure munduarekin zerikusia duen jendea, ez? Eta gauza Miren Gaztañaga, eta aspalditik ezagutzen dudan adibidez, eta oso eroso sentitzen ari naiz. Orduan nik uste dut, elkarrizketak ere, konfiantza hortatik zerbait ere badaukatela, eta harinak egiten direla. Eta gero, egia esan eguraldia hor izan ezik, berobian izan ezik, lagun izan dugu, eta Euskal Herriko txokoak asko luzitzen ari dira. Haizu, Jon, azken urteoetan, bai pelikulak, bai seriek pila bat grabatzen dira Euskal Herrin. Modan aldago Euskal Herria, zer daka gure Euskal Herri jaunek? Ventaja fiskalak, alde batetik. Hori bai, hortan bai, errazoian, baina horregatik bakarrik ez da izango, Jon. Ez, horregatik bakarrik pentsatu nahi dut ez dela, ez? Egia da Euskal Herriak, dekoratu bezala asko ematen duela. Ze paisaia sekulakoak ditu, geografikoki oso leku erakargarria da, baita ere rodajeak hartzeko. Baina, egia da, gustatuko litzaidakela, eta hau aldarrikapen bat da, Euskal Herriko produkzio gehiago ikustea eta euskarazko produkzio gehiago ikustea baita ere, ez? Ze gertatu daiteke baita ere, kanpotik jendea etortzea, etor daitezke noski, kanpotik jendea etorri, hemengo abantaila horiek aprobetxatu, baina kanpotik etorri bere jendea ekarrita, bere ekipoa, eta hemengo jendea bakarrik aprobetxatu kupoa betetzeko, ez? Auxiliarrak, laguntzaileak, eta abar. Eta gustatuko litzaidake, iruditzen zait, jarduera horrek modu horretara ez duela laguntzen hemen industria egitera, hemen arrobia egitea, hori da nire ustez garrantzitsuena, hemen arrobia egin eta ondoren industria sortzea, eta uste dut euskarazko ekoizpen gehiago egongo balira, eta are gehiago gure hizkuntzan egindakoak horrek balioko lukela jendeari grin hori pizteko, arrobia egiteko, eta industria sortzeko. Beraz, rodajeak Euskal Herrian bai, beste modutakoak ere bai, baina horrela nik uste dut hobe egingo genukela. Aldarrikapena botata dago. Ze pelikula ezagutu dituzu edo deskubritu dituzu barrutik? Deskubritu, batez ere ikusi gabe dauzkadanak direla oraintxe bertan estrenatu berri diren Faisaien Irla kriston gogoa daukat hori ikusteko. Oso polita. Kriston gogoa, eta gainera grabaketa artetikan hausnarketa bat eraman nuen etxera, eta izan zen izugarria iruditzen zaidala nola denok badakigun behobian tabakoa erosi dezakegula merke, baina ez gara kontziente zer gertatzen den eremu hortan,
hilketak, deportazioak, mulako burokrazia krudel bat, xenofobia, eta ez gara jabetzen, eta etxe ondoan da, ez? Faxaien irla ikusteko sekulako gogoa daukat, eta, Los Aitas ere grabatu genuen, Kobeagarekin egon ginen, kriston tipua da hori ere, Mikel Losada lagundu dana, eta egia esan, komedia hori ikusteko ere gogoa sartu zait. Beste guztiak ikusita dauzkat, behin edo gehiagotan, baina zuzendarien eta aktoreen iritzia barrutik nola bizi izan zuten kontatuz, hori jasotzea oso politia izan da. Eta ze elkarrizketak, ze hizketaldik ez dakit, harritu zaitu, unkitu zaitu? Unkitu pare batek bai, pertsonalki, Paul Urquijok kontatu zidanean adibidez bere filma, Errementari filma, oinarrituta dagoela Patxi Errementariaren ipuinean, batean izan nuen horrelako atzera begirada bat, atzera bidaia bat, haurtzarora bidaia bat bezala, Patxi Errementariaren ipuinean nik oso gustoko nuen, eta konturatu nintzen, Paul Urquijok eta biok erreflexio bere egin genuela liburu horren gainean, eta da, nola leike Errementari hau deaburra bea, baina putakumeagoa izatea, ez? Eta hori izan zela pixka bat, aitak kontatzen omen zion, eta hori izan zela pixka bat Errementari filmaren hasera edo abia puntua. Eta baita ere, Jon Garañorekin, Altzoko Handiaren inguruan aritu ginenean, berdin baita ere eraman ninduen nire haurtzarora, ze Altzoko Handiaren historia izan zen txikitan asko jo ninduen historio bat, ez? Lehenengo horrela historio tristea bezala, euskal historio triste bat bezala iruditu zitzaidan, eta Moriartitarrek pantailara eramatzutenean iruditu zitzaidan ikaragarri polita, eta gaur egun oraindik nire pelikularik gogokoenetako bada. Eta zuri, Jon, zein Euskal Herriko zein lekuan gustatuko litzaizuke pelikula bat egitea? Edozein tokitan, ez? Artikutza egin dira. Artikutza oso polita da. Bai, baina asko egin dira. Bueno, hori gainago izu eta da artikutzak, gudau. Baina ez dakit, orain arte, Euskal Herrian rodatu dut itxasoaren itxasotik gertu, itxaso telesaila bera, itxasotik gertu. Itxasotik gertu dauden historiak asko gustatzen zaizkit, eta Euskal Herria hori da, ez? Itxasoa edo mendia. Bestela, ez dakit, mendian mitologiarekin eta lotuta dauden gauzak edo rodatzea ere asko gustatuko litzaidake. Urretxun Iparra Agirreren etzen nuke ingo? Kriston plazera litzake. Hori, aste pare batean bizarra utzi eta gitarra bat hartu eta egitea dago. Eta kantatu, eta... Eta kantatu, ikasi berko nuke pixkat, hortan ez naiz oso abila, baina bai, gustora ingo nuke. Joni, gertzen zaizuna da, estamos rodando saioarekin oso gustora gelditu zarela, edo ari zarela, pasioz ari zarela egiten behintzen. Ari gara, ze oantxe pasaberri dugu Ekuadorra, eta bai, ze egia esan lehenengo eta behin gure lantaldeak maite mindu inau, eta hori oso garrantzitsua da, ze elkarrekin esan bezala ordu asko pasatzea ditugu, eta egia esan ni uste printzipalena da gogoko lantaldearekin aritzea. Eta beste puntu nagusia baita ere da, lehen aipatutako hori, ez? Nola lagun eta lankide asko elkarrizketatzen ari naizen, niretzako elkarrizketa horiek lagunarteko solasaldiak bihurtzen dira. Eta azkeneko aipatuko nuke gauza asko ikasten ari naizela baita ere. Ze estizale batekin inoiz hitz egin gabe negoen, edo eguzki loreak lantzen dituen lorazain batekin, edo ez dakit, orduan gauza asko eramaten ari naiz poltsikora. Eta enbidia pixkat ematen alizu leku horietara, jonta pentsatu hemen egin zuten pelikula hau, eta ze gustoren gonitzateken ni pelikula honetan edo. Denetan, ez da? Bai. Ze egia da, lehenengo aurrekoan estrenatu genuen programan, kasualidadez, La Pequeña Suiza eta itxaso aipatu genituen, eta bietan parte hartutakoa naiz. Nire Amaginarreban, aizpak esan zion Amaginarrebai, baina programa zertaz doa, jonekin ditun gauzetaz, zelotxa, baina ikusleentzako zorionez, hemendik aurrerako guztietan ez dut parte hartu. Baina bai, batzuetan igual gertu egon naiz, kastinak eta egin izan ditut, eta esan didate ez ba naiz egon, ezezkoa jaso dudalako izan da. Baina kuriosoa da, pelikula horiek ikusi eta gero, ezin dut nire burua bertan imaginatu.
Nik badakit nork egin duen, nik prestatu nuen, kastinerako prestatu nuen pertsonaia hori, baina ja ezin dut pelikula imaginatu pertsona hori gabe. Orduan, kiroltasunez eta distantziaz ikusten ditut gauza horiek, baina bai, pixka bat enbidia sana esaten demezala. Bai, ez dakit enbidia sana hori dagoen uste ez dagoela, baina bai esaten dezula, jode, ez, hemen ibilizian, ez dakit, Palurki Joren kasuan, ez dakit, hemen ibilizian, ez dakit nolako batalla bat prestatzen. Edo hemen grabatu zuten Faiseien Irlan, nola salvamentuko estena bat, zetzu, gustatuko litzaidake guztietan parte hartzea, noski. Estamos rodando astelenetan, ez da? ETV-bin ikusteko aukera izango dugu, eta zu ikusiko zaitugu Arizonarekin, oholtza jarraitzen duzuelako. Zer moduz doa? Oso ondo eta oso gustora. Orain, udako geldialdia daukagu, ekainak 6an Zarautzen egin gendun uda aurretiko azken emanaldia, eta irailetik aurrera berriz ere gurrean hasiko gea, Aitziber eta Bilok, 7 eguneko egonaldia daukagu lehendabizi Donostian, irailak 8tik irailak 14ra, 3 funtzio gazteleraz, eta beste 4 euskeraz, ze ja apirilean egon ginen 4 egunez Antzokizarrean, Donostiko Antzokizarrean, eta gero, venga, berriz ere kotxe hartu eta kilometro batzuk itea, hortxe usteet irailean bertan Donostiaz gain Sestao badaukagula, 26an, Azpeitia ere bai 28an, eta Urria, Azaroa, eta etorri. Noiz deskantzatzen du gizona? Burua, egia duk buruk beharrik bere deskantzua, gizona? Eta egia da, eta beharrezkoa da baita ere. Oain oso pozik nago, zen nola udako geldialdia daukagun Arizonarekin, eta esan bezala, zea ere, Tutunplatz bakarrizketa ere bukatu berri dudan, asteburutan behintzat orain libre nabil eta horixe. Teorekin eta Nataliarekin disfrutatzeko denbora daukat behintzat. Jon, Arizona nik Pasaian ikusi nuen, tragikomedia dela jartzen dit hemen gidoian, baina esango nuke dela komedia eta gero hasten da tragi. Eta zaplastekoa, ez? Ikaragarria da. Bai. Ez dugu spoilerrek egingo, baina... Zaila da ez egitea, zea honekin, funtzio honekin. Egia da zaila dela antzazdan honekin spoilerrik ez egitea. Baina, bai, nik esango nukena da, lehenengo eta ben, zuk esan bezala, euskala bi zati oso desberdinduak, eta hasieran egia da, saiatzen garela pixka bat ikuslegoa sorgintzen, eta komediara eramaten, gaina komedia oso altu jarrita ez, muturreko pertsonaia batzuk aurkeztuz ikuslegoari, baina gero bukaeran erabaki genuen, spoilerrik egin gabe noski, erabaki genuen historia hau ezin zitekeela komedia hutsean geratu, eta esan beharra geniola jendeari askotan gaiztuek guk nahi baina gehiagotan irabazten dutela. Eta hori horrela dela eta jendeak jakin barra daukala. Orduan horregatik datorre barrearen ondorengo zaplasteko Arizonan.